Helburua dela alde batetik herritarron ituna aurkeztea, bai? Hainbat puntu eta idei izango dituen itun garrantzitsu bat, baina aldi berean aurkezten dena da egingo dela galdera ikur erraldoi bat. Eta zergaitik, aurten izan dalako hainbat galdeketa egin diren urte hori, ezta? Hainbat herrik ja euren galdeketak egin dituzte, eta orain heldu da benetako galdera. Euskal Herri mailan edo baita hiriburuetan ere prest gaude erabakitzeko edo ez gaude prest. Herritarron itunean jasotzen dira 2014-tik, 2013-tik gaur arteko ibilbide hontan jaso diren esperientzia eta gogoetak eta proposamenak aurrera pausoak emoteko, ezta? Gure kezka da herri bat garela eta erabakitzeko eskubidea dugula, eta horren gainean aritu gara lanketan eta gogoetan eta gizartean zabaltzen da. Hori guzti hori, urtetako esperientzia guzti horrek eman diguna hor batu dugu. Zertarako, hain zuzen ere, benetan egikaritzeko erabakitze eskubide hori. Aurretik eskatzen duguna da adieraztea bertan egongo direlaren konpromisu hori, ezta? Orduan horretarako ditugu konpromiso txartel hauek eta baita pusika bat ere bai. Orduan pusika da momentuan bertan pustuko duguna galdera ikur erraldoi hori sortu alizatzeko edo osatu alizateko. Eta txartel honek nolabait laguntzen digu esaten guk ere horrekin bat egiten dugula eta bertaratzeko konpromisua hartzen dugula. Orduan guzti hau antolaketa gastuak direla eta eskatzen da honen truke 2 euro ordaintzea. Hau eskuratu ondoren Bilbora hurbiltzea eta guri Bizkaitarroi tokatzen zaigu eliptika plazara hurbiltzea. Ze galdera ikur hori eratuko da Euskadi plazatik eliptika plazaraino. Beraz gu 5:00 ara hurbiltzearekin nahikoa. Eta bertan jadanik megafonia bidez, argibideak emango zaizkigu eta gerora bai planteatzen dela, 6:30 aldera, ja nolabait arratsalde ordu betetxo gutxi gora bera, ekitaldi batekin amaitzea.